Kaixo, Hugo Iraola naiz, 10 urte ditut. Mendillorrin bizi naiz, nire familiarekin, nire anaiarekin, ama eta aita. Bai, Mendigoitin joaten naiz ikastera, futbola daukat gustukoen kirola, ere bai nire urtebetetzea da 17 apirilaren 17an. Nire herrian joaten naiz jolastera eta lo egitera. Nire ikasgai gustukoena gorputz heziketa da eta hobetu behar dudana irakurtzea da eta kasu gehiago egin. Ona da lagunak izatea. Agur.